Niritz eta Naia. Homo sapiensak zirezte Eneritz eta Naia. Naia, Eneritzek arpearen apainketa hobetzea proposatu dizu. Eneritz hasita iruna bertsu amarreko tikian. Ikusiz arpearen apainketa eza, tindatzeko galdegin didazu babesa, horrek soilik sortu dit gaitzeko estresa. Ezin zaitut lagundu, ez zaitela kexa, ni naiz homoa eta zuzira sapiensa. Ni naiz homoa eta zuzira sapiensa. Aldaketa pixka bat nukela nahiago, ez baduzu onartzen orduan akabo. Dena belzta gorria da pixkat ajaro, aterako litaike askoz politago. Erabili ezkero kolore gehiago. Erabili ezkero kolore gehiago. Egunero pentsetik lasterka nabila, ta arperat itzultzen usu erdi hila. Ez dut handeatu nahi zure maratila, tindazazu gustura ta izan abila, eta ni joan naiz basurdeen bila. Eta ni joan naiz basurdeen bila. Beraz eizarako prest duzuzuk gorputzan, ta ez duzu gustuko ene aldakuntza, baina egon zite lasai dena doa untxa, denek desberdinak ditugu lanta formakuntza. Galdetzen aldiegu artistei laguntza. Galdetzen aldiegu artistei laguntza. Iduriz ez delako langintza erraza, bakarrik egiteko ez zira kapaza. Laguntza eskatua duzu horren aixa, nik entzun dut artista oiek beren kasa,
Neandertaletatik ez direla pasa. Neandertaletatik ez direla pasa. Orduan azken hori gogor duzu uste, baina aldaketa bat nik eginen nuke. Tindaketan baditut hainbeste bertute, pasako dira hainbat mende eta urte, turistek ikusteko pagatuko dute.